Ala, aurkitu gaituzue. Hemen plan bikainak egiten ditugu ostiral arratsaldero. Etorri kuadrillategira. Pasaian, Lezon, edozein lekutan dago. Eta beti errespetuz eta alai. Eta gainera doanik. Begiraleak apartak dira. Begira zein dagoeno? Begirale alaiak. Patorrak. Divertigarriak. Distigatxuak. Apartak! Eharrak. Horrelako esak ditugu hemen, kuadrillategin. Ezin hobeak dira. Kontutan hartu gabe, elkartu gaitezen. Areta hemen zuek eta gu, oso mozkortuta amaituko dugu. Jaietan dantza ezin gelditu, denon batera jarraitu. Areta hemen zuek eta gu, oso mozkortuta amaituko dugu. Jaietan dantza ezin gelditu, denon batera jarraitu. Eta edozein zalantza idatzi guzu gure korreora. Dantza ezin gelditu, denon batera